pasara. Kaixo. Hemen elkartu gara zure musika bidea ezagutzeko, urteak atzera hasi zinen musika egiten, azken urtetan zure izenpean. Hasteko, zein da Sara Zurza? 17 urtekin hasi nintzen gutxi gora bera holtzetara igotzen, ez? Iker Lauroba ezagutu nuen, eta gia berarekin hasi nintzela abesten, eta beregatik beste artista batzukin ere bai bigarren ahotsak egiten, eta horrela hasi nintzen igual holtzarekin harreman hori sortzen. Baina, bueno, ja pixka lehenagotikan, 15-16 urterekin hasi nintzen lehenengo kantuak egiten, ez nizkian inorri erakusten, noski, lotxa ematen zialako. Eta Ikerrekin izan harreman horregatik, hasi nintzen igual pixka bat berari irakusten, eta esaten zian, berak animatu nindun, industria hau edo sektore hau ezagutzera, eta nire abestiak publikora eramatea. Aurretik sarean kantu batzu jarri zenituen, baina esan daiteke zure lehen disko luzea hemen berriro izeneko lana dela. Bai, egia da 2018 urtean atera nuela Ziorein deitutako EP bat. Momentu hortan 19 urte neuzkan, eta hori lehen esan bezala pixka bat Ikerrek bultzatuta batu genituen 5 abesti hauek, baina egia da nire lan luzea edo lehen lan serioagoa litzatekela hemen berriro diskoa, ez duk esan bezala 2023an argitaratu nuena. Eta izan zen igual, euskal musika panoraman igual ateak ireki zizkidan lehen lan potenteagoa edo serioagoa. Atzera begira, zer oroitzapen disko horrekin? Egia esan oroitzapen honak dauzkat, baita ere atera nuen jakin gabe zer nolako harrera izango zuen, egia da Sara Zurza bezala ez nuela disko bat atera bere osotasunean. Naiz eta diskoa 2023an atera, nire proiektua bai hasi nintzen pixka konsolidatzen 2021an Kutxa Kultur musikan sartu nintzenean, eta gero horrek eman zizkian aukerengatik. Atzera junda egia da, nostalgia pixka sartzen zaidala, ez? Azkenan bai eman nizulako bere kontzertuak, nire kontzertuak, eta bai izan zuelako harrera ona. Industria pixkat gehiago ezagutu nun, horren atzean zer daitezkeen gatazkak, eta horrek pixkat desenkantatu zidan, baina, bueno, hemen gaude, eta beti gertatzen da berdina, proiektu bakoitza bauzka bere gauza honak eta txarrak, eta hori gauza guztietan gertatzen da. Musikalki, garatzen joan dira zure doinuak, hasiera batean folketik igual abiatu zenuen giro akustikoetan, gaur egun elektronikak pisu handia hartu du zure musikan. Nun esango zenuke kokatzen dela gaur egun zure musika? Egia zaila dela, ez? Esatea ze nun kokatu nahitekeen. Egia da, hasi nintzela igual estilo klasikoagoetatik, Ziorein EPak batzukan igual folk itxurak, folk soul, hemen berriro igual pop soul klasiko baten doinuak zuzkan, eta egia da azken disko honetan bai sartu dudala elektronika pixka bat, ez? Esan behar banu nun kokatzen naizen disko honekin, igual indie soul elektronikoago batera bideratu naiz. Pertsona bezala evoluzionatzen zanean, musikaen ere bai era batera egin ezakezu zure praktika edo beste batera, ez? Eta ez dut esan inoiz atzera bueltatuko ez naizenik. Lehen esan bezala zaila iruditzen zaite beti izatea nun kokatzen naizen, ze naiz eta era batera evoluzionatu ez dut inoiz atzekoa ukatu nahi, ez? Eta ez dut esan aurreko soinuetara inoiz bueltatuko naizenik ezakit. Baina, bueno, diskonekin hau sortatu da eta horrela egin dut eta pozik nago emaitzarekin.
Gaurko hitzordua batez ere argitaratu berri duzun disko berria ezagutzeko da, Hiri ilunen umeak izena du, eta izan daiteke zure iraupen luzeko bigarren diskoa dela. Bueno, ideia bere osotasunean jaio zen 2023an, udara aldera, justu aurreko diskoa atera eta ja beste baten sartzen zea. Baina ez zen disko modura jaio. Nik hasieran neukan ideia zen 2024an EP bat ateratzea, ez? Pixkat bereziagoa, igual ilunagoa, baina egia da, sentitu nintzela gustora nire sormen prozesuan, baita ere, 2023an hasi nintzen lehen abestiak idazten, baina gero 2024an ere izan dut bere momentu, sormen momentu hori, ez? Eta Jon Agirrezabalagarekin hasi nintzen lanean, lehen aldia zen batera lan egiten genuela, eta oso gustora sentitu nintzen, eta igual berak ere eman zidan bere espazioa nik abestiak sortzeko eta era batera edo bestera egiteko, eta egia da, lau abesti, buruan euskan lau abesti horitatik, derrepente 8 atea ziela guztira. Eta esan nun, bueno, zergatik ez 8 abestiko disko bat atera lau beharrean. Eta, bueno, horrek izan duen guztia, izan da pixkat proiektu atzeratzea, baina nahiago nuen bere momentua hartu, abestiak ondo landu, Jonekin ere bai hartu eman hori ondo zaindu, eta bueno, azkenean urtebeten izan marzen zerbait, 2 urtetan bilakotu da, baina espero hori pena balio izan. Diskoa Bilbon grabatzen duzu, Deustun, El Tigre estudiotan, eta soinu mailaren beste aldean, Jon Agirrezabalaga topatzen dugu, kantuen sorkuntzan ere lagundu du produkzio lanetan. Berarekin ekoitziet lan hau, egia esan bera gabe diskoak beste era batera izan, bueno, beste itxura bat hartuko luke. 2023an berarekin jarri nintzen harremanetan, gustatzen zitzaialako bere lana, baita ere elektronika puntu hori eman nahi nionez, bere lana zabala bezala ere ezagutzen nuen, orduan probatzen hasi ginen. Hiri ilunen umeak abestiarekin, gero heriotzean, gero beste pare bat, eta egia da oso komodoa izan dela sorkuntza berekin egitea. Nik neuzkan ideiak, nik beti konposatu izan dut etxean, gitarrarekin erabatera edo bestera, eta nik ideia botatzen nion heinean, baita ere esaten nion ez, nola ikusten nuen abesti bakoitza, ze soinu bilatu nahi nuen, eta berak oso ondo ulertu nahu. Eta egia da, merito asko izan duela, edo bere pertsona oso presente egon dela disko honetan. Normalean beti egin dut horrela, ez? Etxean sortu, gitarrarekin edo teklatuarekin eta ideia bota. Lehen aurreko diskoarekin egia da abestiak bandara eramaten dituela zuzenean, bandarekin landu eta gero hori estudiora eraman eta azken disko honetan desberdina izan da, ez? Ideia nik sortu, berarekin hitz egin eta, bueno, sentitzen dut berak ere oso ondo ulertu nahuela nik nahi nuen emaitza lortzeko. Bizitza jaten da eta gu hemen gaude itxaroten. Esan daiteke diskoaren barnean ere territorio ezberdinak daudela, ez aipatu duzu indie soul elektronikoa hola etiketa global bat bezala, badaude kanta dantzagarriak diskoan, askoz kanta intimoagoak ere, apenas daukatena konponketa askorik, eta beste batzutan kapak eta kapak gehiago daude, beraz disko baten barnean oso territorio ezberdinak ere, ez? Bai, nik uste diskoak, badaukala estilo propio bat, baina egia da abesti bakoitza hasten zenean analizatzen edo aurkitzen dituzula, igual abesti elektronikoagoak hori kapa gehiago sartutako abestiak, eta gero derrepente aurkitzen duzu gitarra bat eta ahots batzukin egindako abesti lasaiagoak edo gordinagoak, ez? Nik uste hor
diskoaren mezuan sartzen den zerbait dela, ze, bueno, diskonen atzean dagoen mezua da, pues, heldutze, gazte emakume baten ikuspuntutik jasotzen diren pues, heldutze prozesuan esperientziak, izan daitezke onak, izan daitezke txarrak, pixka bat horretan zentratu naiz, prozesu hau edo bide hau edo momentu hau bai delako, nik horrela sentitu delako dualidade batean, ez? Gazte, heldu, bueno, horrek eraman dezaken guztia, eta horrela adirazi nahi izan dut ere bai diskoan. Egia da, desberdinak direla, eta nik uste bi multzotan oso ondo sartu itzazkezula bestiak, argitasuna eta iluntasunaren arteko joko bat izan da. Baina, bueno, orokorrean esango nuke lortu dutela, o lortu degula estilo propio bat ematen diskoari. Esango nuke, diskonetan, musikari inongo baliorik kendu gabe, ahotsak direla protagonista nagusiak, zure ahotsak, zure azpiahotsak, eta zentzu horretan ere, ahotsek dutela protagonismoa guztiaren gainetik. Egia da, ahotsa asko zaindu dugula diskonetan. Nik ere beste leku batzuk esploratu ditut. Normalean oso goian ibiltzen nintzen, hori sol klasiko batera bideratzen nuen ahotsa, eta diskonetan bai esploratu dut asko, tono bajoago eta baraju naiz, beste abesti batzutan igual gehiago hitz egin dut kantatu baino, koro pila sartu ditugu, azpi ahots asko ere bai. Nik beti esan dut, ez, azkenean igual niri bereizten nauena edo ahotsa izan daitekela eta nire instrumentua ahotsa da. Orduan, bai egia da diskonekin saiatu naizela hori zaintzen, antzemateko, gehien antzematen den rekurtsa delako igual. Diskonetan bi lankidetza topa ditzazkegu, biak gaur egun zer esan handien batean ari diren bi musikari eta abeslari gazteenak, eta biak aztertuko ditugu. Lehen kolaborazioa Janus Lesterren eskutik etorri da, bere ahotsa sartu du, zure behatz artean izeneko kantuan. Janus Lesterrekin daukaten kolaborazioa, zure behatz artean abestia izena du, eta lehen esan duten bezala, igual diskoa bai uniformea iruditzen zitzaidala, eta abesti honek eskatzen zidan beste ahots bat sartzea, eta beste desberdina izango zena, ez? Igual desmarkatzen zena, igual lasaitasun edo goxotasun horretatik. Eta bagia da, Jokin Janus Lester etorri zitzaidala burura, bere ahotsak indarra handia daukalako, ez? Igual iruditu zitzean bestiari indarra emango ziola. Eta bere momentuan bota nion proposamena, eta hona etorri zen Bilbora estudioa grabatzea, eta oso pozik emaitzarekin, ze bai uste dut berak ematen dion indarra kontrastatzen dela nire ahotsa igual goxoago batekin. Bigarren kolaborazioa berriz, Olaia Intziarteren eskutik dator, ahotsak ere sartu ditu, Begietan izeneko kantuan, eta gainera bideoklip ederren hartu parte zurekin batera. Olaia Intziarte izan da beste kolaborazioa, Begietan abestia atera genuen apirilean. Egia esan duela asko grabatu genuen abestia, igual urte bete. Argi neukan emakume batekin egin nahi nuela kolaborazioa, eta emakume hori Olaia izatea nahi nuela. Azkenean asko miresten duten artista delako. Azken urteetan atera den, o azken urteetan igual hori artista errebelazioa izan dela. Biak izan dira, baina egia da
emakume bezala, bera aipatuko nuke. Eta abestian igual agertzen gera, bi emakume botere txu bezala, ez? Eta egia esan oso erreixa izan zen beraekin lan egitea, eta oso eskertuta nago. Azkenean oso ondo ulertu ginen, eta ematen dio baita ere abestiari bere toki berezia. Bideoklipa abestiarekin doan zerbait da, argi neukan bi emakume boteretsu irudian ere bai atera nahi nuela, azaldu nahi nuela. Eta hori, bideoklipa Iker Gozategi eta Alejandro Parilik zuzendu zuten, eta izugarrizko lantaldearekin atzean. Diskoaren diseinua lantzeko Iker Gozategiren laguntza izan duzu ere, berarekin batera diseinatu duzu diskoaren nondik norakoak eta emaitza ikusgarria. Bai, egia esan hori argi neukan beste zerbait zen, ez? Disko honi eta diskoak zeukan esan nahi horri Iker Gozategi izango zela irudia hoberen emango zion pertsona. Beste gaur egun igual aipatu behar den beste artista bat da, ez musika munduan, baina bai irudiaren munduan eta argazkilari bezala. Eta berarekin hasi nintzen pixka bat iruditegi hau osatzen duela ia 2 urte hasi ginenean. Eta barri ikusten da, ez? 2 urteko lanketa hori eta ondo ematen dio abestiei ondo ematen die bere irudia ere bai. Bai, diskoak azkenan hitz egiten du eta letretan ondo aurkitu daiteke, ez? Igual gaur egun gazte emakume bezala dauzkadan kezkak edo esperientziak edo onak eta txarrak, ez? Nik uste nire kasua ez dela bakarra, baliteke igual letretan jendea identifikatuta sentitzea, ez? Uste detelako garrantzitsua dela ere bai kezka hauek edo gatazka hauek edo bizipen hauek mailan jartzea eta elkarrizketa bat eukitzea, ez? Beste pertsonekin. Azken finean musikak edo kulturak, arteak badauka aldarrikapen botere hori, ez? Eta hori saiatu naiz egiten. Zer da gabezia, lau paret astuen artean. Gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean. Ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina orain bada begiak irekitzeko unean. Ez zala zerua. Zer nolako estena izan dezake zure bezalako proposamen batek? Non kokatzen da? Zaila da azkenean badelako estilo bat ez dela asko jorratu, ez dela asko landu azken urteetan. Eta gutxinaka bagoaz horbidea irekitzen, ez? Indie soul edo soul, R&B-an sartzen baldin banaiz, gaur egun badaude artista asko, gehienetan emakume asko hori lantzen ari direnak, ez? Horien artean Bele, Afrika, Nil, ni neu. Eta beste hainbat pertsona. Zaila da esatea nun kokatzen naizen euskal musikan, baina bai esango nuke ez dela, zerbait berritzailea izan daitekela, ez dela asko entzuten. Baina horrek badauka handicap bat ere bai, igual jendea askorik kosta egiten zaiola entzutea. Baina espero dut diskoarekin eta geroz eta estilo gehiago ezagutze horrekin, jendeari proiektua geroz eta gehiago gustatzea. Diskoa kalean, zuzeneko aurkezpenekin hasi zara, ze banda izango duzu alboan? Zuzenekoetarako Iker Lauroba izango dut ondoan teklatuan eta gitarran, eta gero baterian David Gorospe Davidtxin. Eta izango da formatu 3kote mugiezina, esan baldin bat. Gero baliteke beste hainbat artistek edo musikarik parte hartzea, baina bi hauek beti izango ditut ondoan. Aipatu dugu leheno mikrofonetxean, diskoak, soinu elektronikoak, bateria elektronikoak, eta pisu handia dauka, zuzenean ere mantenduko duzu diskoaren arima edo izango du bestelako buelta bat ere.
Bai, mantenduko dut, bai, noski. Gero egia da igual abesti batzuk edo bera batera edo bestera egin ditzazkegula, igual gitarrak ez direla esaktuak izango, ez? Baina niri horrek ez zait importaz, azkenean baita ere eman nahi diot musikariari bera askatasuna, berak nahi dituen gitarra lineak edo teklatu lineak egiteko. Hala ere jendeak ez du diferentzia handia nabarituko zuzenean. Sara, zer lortu nahiko zenuke diskonekin? Agian aurreko diskoarekin lortu zenuna, o zer helburu dituzu diskonekin? Igual izan ditzazkedan helburuak dira euskal musikan bide berriak irekitzea, estilo aldetik eta bai publiko aldetik, eta baita ere hitz egiten dituen gaiak mahai gainean jartzea. Aurrera begira, imaginatzen du zuzeneko aurkezpenak izango direla zure erronka nagusia, eta imaginatzen dut agertokietan ikusiko garela, ez? Hurrengo helburua zuzenean jotzea da, noski, disko hau lan hau zuzenean defendatzea. Udazkenean hasiko ditut kontzertuak gehien bat, eta, Euskal Herrian entzune baldin banazue, bakizu kontaktua non dagoen. Sara, gozatu dugu zure disko berria entzuten, gure hurrengo erronka ere zuzenekoetara joate izango da, beraz bidean topatuko gara, eskerrik asko etortzeagatik eta gozatu bidean. Eskerrik asko zuei. Abai.